COVID-19ak uste baino zaurgarriagoak garela erakutsi digu. Erakutsi digu ze importantea den partekatzen dugun hori, zaintzen gaituzten pertsona horiek ze importanteak diren, eta erakutsi digu ze importantea den hein berdinean zerbitzu publiko sendo batzuk edukitzea. Urtetako murrizketa eta privatizazioen ondorioak bere gordinenean ikusi ditugu pandemia honetan, baino hein berdinean ikusi dugu gure komunitatea bor-bor dagoela. Elkar zaintzen eta babesten duen komunitate hori antolatu eta oso erantzun egokiak emateko moduan egon dela pandemia honetan. Eta hori aitortzea funtsesko iruditzen zaigu. Funtsesko iruditzen zaigu indar horren metaketa eta indar guzti hori hemendik aurrera ere egin behar dugun ibilbide guzti honetan. Krisi honi irtenbide justua eman nahi badiogu, komunitate sendo honen implikazioa ezinbestekoa izango delako. Orain dugun diru sarrerak bermatzeko errentaren sistema ez genuke eukiko, justuki orain 30 urte indar komunitario hori ere metatu izan ez balitz. Zentzu horretan lanean jartzeko denbora dela iruditzen zaigu eta zentzu horretan ere Jaurlaritzak preziatua den denbora bat galtzen ari dela iruditzen zaigu. Ez dakigu datorren ari eta bizitzen ari den ari garen honi tamaina hartzen ari den, baina ikusten duguna da ekimen oso gutxi erakusten ari dela pertsonen babesari dagokionean. Guzti horretatik eta Euskal Herria Bilduk defendatu eta aldarrikatu duenaren bidetik eta aurrera begira ere hartzen ditugun konpromisuengatik, zerbitzu publiko sendo horien aldeko konpromisuarengatik, prekarietatearen kontrako gure konpromisoarengatik, fiskalitate justo bat indarrean jartzeko gure konpromisoarengatik, diru sarrera duinak bermatzearen aldeko gure konpromisoagatik eta zaintza lanak aitortu, duindu eta kolektibizatzeko gure konpromisoarengatik Euskal Herria Bilduko kideok bat egiten dugu gaur Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak egindako aldarrikapenekin eta mobilizazioekin.